Arratsaldeon, hasingo dugu osoko bilkura. Lehenengo puntua daukagu 2026ko ekainaren 30ean egindako bilkuraren akta onartzea. Aktaren aldeko bozkak, aho batez. Bigarrena, dedikazio partzialeko karguak aldatzea. Hemen daukagu antolakuntza batzordeko irizpena eta proposatzen diren erabakiak hauek dira. Lehenengoa, Asier Araujo Iglesias jaunari 150ko arduraldi partziala esleitzea ingurumen eta herritarren partaidetza arloen eskuordetza duen zinegotziari. Horrek 51.956ko ordainsaria suposatuko luke ekitaldi honetako urtean. Bigarrena, dedikazio partzial berri horrek 2026ko abuztuaren batetik aurrera izango ditu ondorioak, baldin eta zinegotzi interesdunak dedikazio partzialen araubidea onartzen badu. Hirugarrena, kasu honi aplikatzea, udaliko kargu hautetxien ordainsari buruzko 2023ko uztailaren 11ko osoko bilkuran onartutako akordioan ezarritako gainerako baldintzak. Eta laugarrena, erabaki honen berri interesatuari, pertsonal sailari eta kontroltzailetzari ematea. Zerbait komentatu nahi duzue, talderen batek? Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Eta hirugarrena da alkatearen eskumenak eskurdetzeko dekretuaren berri ematea, eta hau da, Jon Zubiorre alkate ordeari, alkatearen eskumenak lagatzen dizkiola abuztuaren 10-etik 21-era. Eta laugarren puntua eskariak eta galderak. Badakazu zerbait komentatzeko? Oporrak ondo pasau eta irailean ikusiko gara.